Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berria FM. Nik saio hau modu bakarrean dakitazten, Hane, egia esan ez ateratzen besterik. Eta nik ez dizut eskatuko beste modu batean has dezazun. Esanen dut, gure urtebetetzea dela, ofizialki. Hola, bai, ofizialki urtebetetzea. Bueno, ez gara egun berean sortuak biak, ez da hori, baina bai, gure urtebetetzea dela esan dezakegu. Urtebetetzea, ez dakit zen neurritan diren baliokide urtebetetze urteurrena bai behintzat. Bai, hori da, urteurrena esanen dugu. Baina modu batera edo bestera esan da, bete dugula beste urte bat. Entzule, bai, ofizialki 2 urte egin ditugu hemen elkarrekin eta ondorioz hemen zuekin. 2 urte dira, heldu geniola Berria FM egidatzeko erronka honi, eta ohartzerako bitu. Beste urte bat. 2 urte eta ez dakit hori bai ezetz zenbat saio 2023ko pentsa, Bai, 23ko martxoaren aste hortatik. Bai, ez da nik ere, baina bai hartu naizela, hau dela 3. denboraldi honetako 10. justu. Beraz, borobila hori ere, eta bueno, osotara asko direla funtsean. Eta horixe, beste modu posiblerik ez genuen ikusten saio hau hasteko, gogoak genituen kontatzeko, jada 2 urte daramatzaula zuekin. Eta honekin, ni oroitu naiz, orain dela urte bete alegia gure lehenbiziko urterren horretan, oroituko zara zuerean enoski, saio berezi bat egin genuen, Iruñeko katakraken jendaurrean gainera. Bai. Eta egin genuen alako zerbait, ariketa bat saioaren hasieran, atzera egin genuen. Bai, eta lehenbiziko saioko audioak sartu genituen, saio horretako unenik lotxamangarriena izan zela, esanen nuke, aurten beraz ez, mesedez, Bueno, baina polita da, aurrera pausoak badaudenean entzutea, ez dut esan goztegaizki egiten genuen etzelako hori, baina nola hasi ginen eta nola gauden orain, hori ere. Polita, baina, bueno, askiz zain nire buruari gogoraraztearekin, ez? Bala, saiz, aurten horrelakorik ez dugu eginen, baina zorionak, Kasing romantiko geldituko zaigu azkenean, baina zorionak zuri ere, Uxue, eta entzule zuri eskerrik asko, eta ez ezazu alde egin, ze kurioski beste urtebetetze bat ospatuko dugu ziztuan. Aurrera! Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Urtebetetze esan eta okurritu zait, igual zorionak zuri jartzeko ere bazinela, harrituan nengoen, nolabait, baina bentsa. Ez, baina kantu bat badugu jartzeko, barkatu laraz ez dizut behar bezala seinalatu gidoian, beste hau, bai? Hori da, bai. Izan ere kantu hau ere bada berez, zoriontzeko abesti bat izan liteke, behintzat, iruditzen zait, Kai Etxaniz ari gara aditzen, hori ere esanen dugu. Bai, Naizen elkarteren kantua da, hain zuzen ere, Naizen Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako haur eta gazte transexualen familien elkartea da, 2015ko martxoan sortua Krisalis Euskal Herria izenarekin. Bere helburu nagusiak dira familiei laguntza eta hezkuntza eskaintzea, haur eta gazte transexualen errealitatea ezagutzera ematea eta haien eskubideen defentsa sustatzea, hainbat esparrutan, hala nola hezkuntzan, osasunean, arlo sozialean, juridikoan eta komunikabideetan. Horretarako, transexualitatearen despatologizazioa bultzatzen du elkarteak eta aniztasunaren onarpena sustatzen duten politika eta legeak defendatzen ditu, eta erreferentziazkoa bihurtu da haur eta gazte transexualen eskubideen alde lanean ari den elkarte gisa. Sorreratik egitasmo asko eraman dituzte aurrera, aldarrikapen asko zabaldu dituzte, lorpen asko erdietsi, borroka asko irabazi eta beste batzuk galdu ere bai. Hoiek guztiak eta modu orokorragoan haur eta gazte transexualen errealitatea hobeki ezagutzeko gaur Berria FM-era gonbidatu ditugu Bea Seber, Naizen elkarteko bozeramailea eta Xuban Senal elkarteko kide izandakoa. Ongi etorri Bea, Xuban, plazera da zuek hemen izatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Poza handia da hemen izatea, eskerrik asko guk zuei. Eta, bueno,
esan dugu urte betetzea urte horrena dugu aitzakia edo arrazoia zuek hemen izateko, beste asko ere bagenitzake, gonbidatzeko ona. Eta, urte horren hori dugunez aitzakia nahiko genuke atzera egin. 10 urte joan dira, naizen elkartea sortu zenutenetik edo sortu zenetik gaur egun naizen elkartea sorraraziko zuen azigura, ezta? Abiatu zenetik bidea Euskal Herriko Krisalis izen horrekin beraz lehenik eta behin zorionak berriz, eta ona galdera, nork bere modura egin zuen honako bidea, ezta? Modu desberdinetan eta arrazoi desberdinengatik zaudete zuek hemen, eta, akaso elkartearekiko harreman ere diferentea da, ala beharrez. Labur hasiko dugu honekin elkarrezketa, zer da zuentzat naizen, zer da zuretzat Xuban, zer da zuretzat Bea, ze harreman edo zer eman dizue elkarteak denbora honetan, eta zer da gaur egun zuentzat? Niretzat naizen izan zan, nik transitu egin un momentutik, nolabait nire babesgune bezala bihurtudan lekua elkartea izan da, baino baita ere izan da jaia familia bat, bestela ze. Ni iritsi nintzen inor ezagutu gabe nire gora berdinan, batean nire identitate deskubritzen, eta ezagutu nun jende pila bat nire gora berdinan eta nire bibentzia berdinakin, eta hortik aurrera nire evoluzioa izan dan leku bat izan da. Ze polita familien elkarte den bat zure familia, izatea kasi hor jolas horretan, ze ongi. Bea zuretzat? Begira, ni sartu nintzen, martxoaren 8an sortu bazen elkartea 8 familiekin, ni apirilan sartu nintzen, 9. izan nintzen. Orduan, garai horretan pentsa, 2015 zen, oso ez ezaguna zen gaia, 2013an agertu zen lehendabiziko haurtzaro eta transexualitatea elkarrekin estatuko komunikabide batean. Orduan nik banera matzan 3 urte inguru, bueltaka informazioa bildu nahian, nire semearen egoera zela eta garai horretan alaba zela pentsatzen nuena, eta beste familia batzuk topatu nituenean, esan nuen, hemen inork ematen ezizkian erantzunak hemen badituzte. Orduan niretzako izan zen, heltzeko leku bat, heldu leku bat, eta hortik aurrera nik erabaki nuen, inor ezin zela egon egoera horretan, eta formazioa jasoko nuela, eta lanean hasiko nintzela nik paper hori betetzeko. Orduan, sartu nintzen ama bezala, oraindik ere, zan daiteke ama bezala noela, baina gero nire lana bihurtu dut. Nire lana, nire militantzia eta nire dena. Orduan, orain beste familia batzuk laguntzen egiten dut lan, eta, buelta eman diot, ez? Bitu, batzuetan sentipena dut, erreparo ematen digula, norberari erreparo ematen diola, norberaren lorpenak eta ez nabarmentzeak, ez badugu alako, ezakit, lotxa bat, baina inondik ere, eta nahi nizuke, bereziki hau akaso zuri Bea galdetu, ze adingabe transexualen eskubideen eta ongizatearen alde lan egin duzue ordutik nahi zenen, eta aurrera pauso garrantzitsuak eman dira ordutik, orokorrean gure gizartean, harakatuko dugu horietan guztietan, izan dira lege reformak, osasun hartan hobekuntzak ere bai, gizartearen babesa ere, hor ere eraginda. Ze neurritaraino, ze puntutaraino izan da erabakigarria, 10 urte hauetan, naizenen lana Euskal gizartean aldaketa horiek gertazite zen. Hori guk ezin dugu esan. Horregatik ikusten. Baina gure asmoa beti izan da, lehendabizi eta garrantzituena, eta nik uste dut 10 urte hauetan garrantzituena hori izan dela, pentsagarria egitea transexualitatea haurtzaroan, ez? Pentsagarria egitea, ze garai horretan, oraindik ere, gure irudimenean, pertsona helduei zegokion zerbait zen, nolabait aukeratzen zen zego zer edo, ez? Orduan, bapatean, egoera hori pentsagarri egitea kriston urratza izan zen, ez? Aurrera pausu handia. Hortik aurrera, ikusgarri egin genuenean, ikusi genuen zelan hasten zen elkartea, gero eta familia gehiago hurbiltzen zen, identifikatu alzutelako zer zen. Ordura arte, ez? Orduan nire ustez hori izan da garrantzitsuena. Gero hortik aurrera lortu ditugu protokoloak, legean moldaketak eta hainbat gauza, ez? Baina aurrera pausurik handiena hori izan da, eta kontrara, azken urte hauetan atzera pausuak ematen gaude. Gero goiago sakonduko dugu azken urteetan erdietxe dituzuen lorpen horietako batzuetan, eta baita azken urteetan gizartean eman diren aldaketetan ere, baina gustatuko litzaiguke nabarmentzea
ederra iruditzen zaigula zuek, naizen elkartean, individualtzat jo zitezken borrokak kolektibo egin dituzuela. Norbere identitatearen eta ongizatearen alde borroka egin ordez, kolektiboren alde egin duzue, eta jada egun familia baino gehiago zarete. Eta lehen aipatzen zenuten babesgunea izan dela, familia, heldulekua. Ez duzer ikusirik izanen alako prozesuak askotan konplexuak izaten direnak bakarrik edo alako babesare batean bizitzeak. Azkenean egia da, igual hori, zuk zure pertsona bezala hau bizitzen dezunean, oso diferente izan daiteke, badakizunean, begira, ez dakizainek bizi izan du eta igual justo eskolako prozesuak edo azten dezanean esaten jendeari, ezagutzen dezunean beste norbait referente dakazunean, eta nik egin un horrela, edo ezagutza beste norbait egondanean zure egoera berean, eta ja beste pauso batekin dijoanean, ze ikusten duzu zure burua, ni egon naiteke hor, eta baita ere polita da ikustea norbera azten eta prozesu bat martxan edo transitua eginda, ikustea sartzen da jende berria eta ni izan nintzen, sartu nintzen hori, eta nik ere alde lagundu jende gehiago bere prozesuan, eta eskolako problemak edo lagunekin edo inguruko gauzak gerta daitezken guztia, ni igual egon naiz hor eta elkar laguntzeko baita ere. Bai, hor, lehen aipatu zuen familia ginela, une honetan 340 inguru gara, baina beste asko emeti pasa dira eta jada ez daude edo Xubanen kasuan bezala, badaude, baina inguruan, ezan dut ez ditu. Bidea eginda eta dagoeneko ez. Baina berak aipatu duen bezala, berak izan zituen bere erreferenteak eta gero bera erreferente bihurtu da. Eta gu egiten ditugunean familien topaketak eta horrelako gauzak begirale gisa, honelako gaztea ditugu, ez? Orduan oso garrantzitsua da gure txikientzat eta gure gaztetxoentzat ikustea, eura bezalakoak, baina helduagoak, edo nagusiagoak, erreferente bihurtzen dira eta oso garrantzitsua da. Orduan, naiz eta elkartean ez egon ofizialki, badaudela hor gure familia dira eta oraindik hor daude. Bai, bide hori ez dela eteten batean adingabitzateari zerakoan, ez da? Hori da. Aurkeztu zaitugu Xuban Senar, naizeneko kide izandakoa, naizenetik pasatakoa, naizenekin, aritutakoa horrela, baina igual ez zehaztuko dugu aurkezpena gehiago, gizon transa zara, Xuban, eta guk ere egin dugu alako harakatze bat, entzun ditugu zure beste testigantza batzuk aurrez eman dituzunak, urte hauetan guztietan, eta zuk esana duzu gizartearen aurrean horrela azaldu zinenean, alegia, zaren gizon gixara, orduan lortu zenuela, azkenean zuzeu izatea, horrela entzun dizugu kontatzen. Pausoa, noiz eman zenuen, nola eman zenuen? Ni egia da, nire amala garai bat, ez dakit, 14-15 urte bitartean, nabaritzen una zerbait etzegoela ondo. Ez nekin zertzan, eta askotan jende askori gertatzen zaion prozesua. Badakizu badagoela zerbait ez dizunako adarratzen, ez? Baina, klaro, nik txikitatik ez nun inoiz nire santziaten neskan nintzala, eta bai, hasta. Hortxe usten duzu, mundu guztiak usten duen bezala, azkenean desate izuten zerbait, eta hola dago. Planteatzen hasten zean arte, igual ez dela horrela, ez? Eta orduan, 14, 15, 16 urte bitarte hortan eukinun nire identitate krisia. Egon nintzana hor nire buruarekin batera borrokan. Eta topatu nun arte, uste YouTubeen izan zala beste mutil trans baten bideo, heldua zana, topatu nun bere bideo bat, eta esan nun, hau ez nun ezagutzen, ez nekin zertzan, eta esan nun, ikusi nun, eta bale. Eta utzen nun hor, eta horra hasi nintzen, bintzun bizkat nire buruak klik bat, eta horra hasi nintzen ematen boltak, eta hor hasi nintzen bizkat experimentatzen baita ere, nera nahian arropak hartu, ikusi, igual, ja banakan motza, aspalditinukan motza, baino, igual, hau da, eta igual mutia naiz, baina hasieran esaten buf. Mutila izate horren, neska izatetik mutila izate hori onartze arte, eukin ditun, ez dakit, 5-6 hilabete behintzat, hori, ez dalako aldaketa, erresa ez dalako erresa, niri behintzat ez zan erresa egin, edesera ikitzea, nire 15 urteetan bizi zanun hori, baino, azkenean hori ez zuri esan dituten zerbait da, eta igual nin txikitatik ezagutu izan banu bazegola aukera, igual ni neska ez izateko, igual txikitatik esango nun mutian nintzala, zegoen elkartean sartzen dian gazte edo asko, 4-5 urtekin esate dute etxean, ama ez naiz mutia, o ez naiz neska. Orduan,
nire kasuan izan zen nerabezaroan, hori daudelako garai konkretu batzuk normala izaten denak transituak, hori momentu klabean nerabezaroa, garai raroak didalako. Bai. Bitu, hor esan duzu, zuri esan zizuten neska zinela, eta akaso hori esan ez balizute, diferente izan zen prozesua, ez? Eta hor, orain gogora etorri zait, berriki anerperitz berriako, besteak beste berriako zutabe gile denak idatzi zuen, gauza mordoa sartu zuen, artikuluan, ustu zela aurrak eta genero esentzialismoa, baina horrela aipatzen zuen, nola ez izen zaituzten hasieratik gauza bat ezarrita eta izendapen bat eman da, ez? Kasi, ez dakit nola esplikatu, niri ere esan zidaten zer uste zuten nintzela, ez? Eta, bat egin zuen nire kasuan esleipenak eta naizenak, ez? Baina, nola deitzen dizuten, nola ez dakit erabakitzea den, haiek erabakitzen duten zure partez, baina hor sartzen da hasieratik markaje bat, ez da? Bai, hori da, eta normalean koinziditzen du, baina, claro, ez da, orain hasi da pizkat ikusten, agian ez dela horrela, agian ez dulako daratzen. Eta hor du, nire kasuan hori izan zen, 15-16 urtekin, gero lehenengo esanun etxean, claro, nire krisi momentuarekin, gero esanun eskolan, eta hor juntzan pixkanaka benetan errealidade egiten, eta... Anaiak izan ziren lehenbizikoak jakitean, Xoban, edo etxean? Orduan. Ez, egin un afari kolektibo bat, uste. Beitu. Baina ja, nengolako, esan duen gaur batean, esan duen, izango da gaur izango da eguna, eta uste, ja, salara o gelara o zijoala, norbait zen, txoin, etorri da kagauza bat pintatzeko. Hasi nintzen negarrez, zantzan da, bai, nengon oso urduri. Berez, nik banekin familiak gaizki etzula hartuko. Ze badaude kasuak, igual, ez dakit, segun zegoera bizitzen dituzun etxean, baina nik banekin gaizki etzutela hartuko, baina bazan aldaketa oso handi bat, banekila nire familia jarriko zula kolokan nolabait, osea, nire gurasoko ez dakit espero zuten, ez zuten espero, gero esan didate berez ez, baina azkenean gero, ni ju naiz txikitako egoerak eta pilatzen eta atzera begiratuta badaude seinaleak askotan. Baina, klaro, hori ez duzu seinaletzat hartzen, ez badago ezer. Orduan, klaro, eta betere, segun ze seinale igual ez dira seinale, eta baina hartzen dugu seinaletzat edo hor badago ikertzeko zerbait. Baina hori nik esan etxean, eta hor dutik aurrera esan ziaten, lasai, hau pasako dugu, zurekin gaude, eta hortik aurrera, jazta. Baina hori, etzan izan ez da ere gauetik egunera gero izena, eta ja beste horrekin. Gero hitz eginen dugu agian pixka bat gehiago prozesuaz, baina behar zuretzako galdera bat dugunekin guztiarekin lotuta izan ere, ingurukoek espero duten edo espero ez duten pertsona batek edo haur batek behin alakorik aitortuta, kasu batzuetan behintzat ingurukoei, gurasoei agian sordakieke galdera bat. Nola ez naiz lehenago ohartu, ezta? Pentsatzen dut sarri piztuko dela galdera hori, edo baita erru sentipen bat ere, ohartu izan banintz aurreztu ahal izanen nioken berak kontatu beharra, ezta? Hala gertatu hoi da. Bai, kontua da, Xuanek esan bezala, gero eta gehiago ikusten ditugula transitoak adin oso txikitan, 3 urte eta erditik aurrera, baina asko daude gero eta gehiago 3, 4, 5, 6 urtekin, baina beste asko nerabezaroaren inguruan. Hor gertatzen dielako gauza asko eta horrek pizten du, nolabait, identitatearen inguruko hausnarketa, eta askotan hor gertatzen dira, aldarrikapenak esango nuke, askotan esan bezala, seinalak egon dira, baina ulertu barik zer gertatzen zaidan, orduan, gurasoek ere ez dute ulertzen nolabait esateko. Eta orduan, hor gertatzen dienean, adin batetik aurrera gertatzen dienean, bai ikusten dugula sailagoa dela dena, hau da, gero talenago, orduan eta errezagoa. Eta orduan asko errua eta zelan ez naiz konturatu, esan beharra dago ere, beti ez dala seinalerik egon, askotan errelatoa izaten da, niri neska nintzela, mutia nintzela, esan zidaten, eta esan nuen, ala izango da. Eta orduan, egokitzen nintzen, espero zen horretara. Orduan, ez da seinalerik egon. Eta orduan, familiak ezaten duenean, zelan ez konturatu, ezin zinelako konturatu, berak adierazi duenean entzun duzu, eta orain tokatzen da bide laguna izatea, orduan, garai bakoitzak badauka berea, eta
batzuetan kontra izaten da, ez? Txikia zenean bai esan zuen, baina esan genuen, txikiegia da jakiteko. Gero nera bezarean esan zuen, eta esan genuen, nera bezaroa da, orain krisia ohikoaina da, pasako zaio ez dakize. Eta gero nagusitan esaten duenean, ezin da izan, bestela lehenagotik egingo zenuken, ez? Orduan esaten zu, ez dago modurik hemen, ez? Entzuna izateko. Orduan, bueno. Ja. Eta besteak beste fase horretan laguntzea ere bada naizenen egiteko bat azken finean, ez? Pertsonak kontatzeko pausua ematen duenean eta deseraikitze prozesu hori guztia pizten denean. Bai, izan daiteke familiak deitzea, ez dakit, ikusten duelako zeo, zerez, bereziki txikiak direnean, seinale batzuk ikusten gaude, hau esan du, bestea esan du, ez dakigu ondo izango den, ez den izango, eta guk pistak eman alditugu, begira, egin hau, irakurripeun hau, edo atera gaia, edo ez dakiz eta eaz esaten duen hau egiten duzuenean, edo ez dakiz eskatzen badizu emon, pizkat jarraitzeko, eta aurrak markatzeko bidea, ez? Orduan izan daiteke, hor egotea oraindik familia pixka bat ikusten, edo izan daiteke ja argi. Adierazi du, argi dago, hala ere, familiak beti zalantzak izaten ditu. Beldur nagusiak izaten dira, eta kasu egiten badiot eta gero ez bada, ez? Edo, eta kasu egiten badiot, eta orduan ni ari naiz bihurtzen, ez den zehozer, nolabait bultzatuko dut nik, ez den zehozer izatera, hori dia beldur nagusiak, eta orduan, gure lana izaten da pixka bat hori desera ikitzea, eta zatea, zuk ez duzu bihurtuko ez den zehozer, deitzeatik eskatu dizun moduan, edo ez bada, agian, biderik egokiena jakiteko ez baldin bada, hori egiaztatzeko, bide laguna izatea da, kasu egin, probatu, hausnartu, egin bidea berarekin, eta ez bada, dezerekiko da. Mamu hori usatu behar zaten diezu ezuek, ez da? Mamu hori ikusten dutena familiek, beldur hori, gero atzera, buelta, ez dakitzer, alakoetan behar da pixkat argia jarri, ez da? Bai, ze kontua, hemen ez da, Xubanek egun batean ezaten duela mutilean naiz, eta hurrengo gunean testosterona moten diotela, ez da kasero ikusirik horrekin. Hau da, prozesu bat, hau da, pertsona bera laguntzea, bera hausnarketan, eta batzuk askarrago doaz, beste batzuk astirago, eta orduan hor familiakin behar duena da, bakoitzaren erritmoa errespetatu, oztopoak kendu bai, baina bultzatu barik eta eragotzi gabe. Eta zalantza horiek ere izanen dira maila batean gizartean sortutako aurre iritzi eta mito eta tabu guztien ondorio, ez? Zalantza bari, bai, azken finean gai honetan daukagun arazorik handiena da ez jakintasun handia dagoela, eta horrez gain gerota gehiago, buloak, ezurrak, alakoak, ez? Orduan, zuk alako egoera bat ez duzu inoiz nahi, ez? Beti nahi duzu zure seme-alabek alik eta errezen izatea bizitza, orduan, inoiz ez duzunez hau gertatzea nahi, beti eusten diozu aldiosunari, ez? Hau esan didate, orduan ez da izango, beti daude zalantzak eta beldurrak, beti, inoiz ez da inor etorri esaten, ze ongi, hau gertatu zaidala. Baina badakizuen noiz etortzen den nahiko posik, suizidio saiakera bat egon denean, edo depresio bat egon denean, jakin barik zekertatzen naute zitzaion, eta orduan esan duenean, begira, hau da, ez? Espero ez duten mutilan eskado dena delakoa naiz, orduan familiak esaten du, badakigu zer den, orduan bai. Hor helduleku bat. Bai. Xuban, zure prozesura itzuliko gara apur batez, esplikatu diguzu eta eskertu dizugu, estena hori ere nolakoa izan zen, ez da, afari kolektibo hori aipatu duzu, nik jakin nahi nuke, behin kontatuta eta apurka ginen zen zerbait izanen zen akaso, baina sentitu zenuen gehiago, zakit, arindua lasaitua zen, euforiarik ere izan zen, pixka bat, zer lortu zenuen behin horrela gertuta, ez? Bai, azkenean, claro, ni pasan nintzen mundu guztiak emakume edo batez ere gaztelera gertatzen denean pronombre femeninoa erabiltzea eta bar, gero nire igual etzerako asko pasatzen ez da ere, ze motza eta jazten nintzen oso maskulino baita ere, baina bai familiako jendearekin eta eskatu nunean edo klasikidekin eta bar, mutil bezala tratatu izatea, esaten, hau da nahi dudana, eroso sentitzen naiz horrela. Eta horrekin bai ikusi eta sentitzea baita ere nor naizen ni benetan. Ez dakit, bauzunzuk hitzik ordura artekoa definitzeko, esan nahi dudana da, batez ere orientazioarekin, orientazioa zare garenean armairu hitza erabiltzen da, askotan armairutik ateratzea, ez dakitzuk ere, hori
erabili izan duzun adierazteko, bueno, ez? Zinen bezalako agertu zinen arteko fase hori, ez dakit armairu ditzen diozun, hori lehenbiziko goza, eta zen eurritan izan zen gatazkatsua zuretzat, ez? Pixkat, bueno, armairu deitu behar diogu zure kasuan ere, bekatu, Bai, deitzen zaio armairu baitare orokorrean identitate eta baitare orientazio sexuala eta bar. Baina bai, armairuz aparte nik uste niretzako bai sentitzen dudala izan zala nolabait batez ere justo transitua egin aurreko urte horiek mozorro bat bezala. Ze nik bai sentitzen nun ez nintzala ni. Eta aurkezten nintzala jendearekin mozorro batekin. Eta orduan, behin transitua egin unean izan zen, maskara bat kendu eta benetan nera aurpegi erakustea. Beitu bada, Iruki Larrosa kooperatiba, ezagutuko duzue, Iruki Larrosa kooperatibako kideek 2021 batean atera zuten liburu bat, eta orain gogora etorri zaigu guri elkarrezketa prestatzen ari ginela, zehazki haiek Hernaniko memoriari erreparatu zioten ikerlan batean, 50 urtetako LGTB memoriari Hernanin zentraturik, ez da. Eta, atentzio eman zigun guri izenburuak. Noiz bukatzen da armairua, haiek armairua hitza baliatuta, baina pixka bat galdera zen, ia noiz arte behar duen norbaitek, behin eta berriz jendearen aurrean agertu, esplikazioak eman, ze irudipena da batzuentzat behintzat, armairutik ateratze, maskara kentze, deitu diezaiogun hori, kasik etengabea dela, edo behintzat ez dela behin bakarrik egin beharreko zerbait, ez da, nola bizi duzu? Egia da, igual jendearekin, hau da, nik lehenengo momentutik ez dut esaten, logikoa dan bezala, bakoitza dan bezalakoa dalako, eta ez dagolako beharrik. Baina egia da, igual, jendearekin, jende ezagutzen zoazen bitartean, eta inguru berriak, edo, iristen da puntu bat, nun, igual, zure egunerokotasunarekin zerbait harremana dakana. Eta orduan, horra, zibar da tanteatzen terrenoa, igual, komentario bat bota, edo, igual, claro, nik adibidez sare sozialetan jartzen dut. Badazkat gauzak eta orduan norbaitek kotillatu nauen momentutik jakiten du. Baina hola, pertsonan ezagutzen badezu norbait, ikusi behar da harremanean ze puntutan, esan, ikusi behar dezu, analizatu behar dezu pertsona ze ingurutan da behien, ze igual ez dio graziarek egingo eta auskalo, baina egia ez da, nik behitzat ez duela sentitzen beharrezkoa jendeari esatea, ez badiristen puntu konkretu bat, adibidez, gaur nijoa ez dakit nora hitzaldi bat ematera, eta jendea galdetu nahi badu galdetzen du, eta interesatzen zaionak, jakingo du, baina ez da ikusten dudan zerbait, niri buruz, nire zerbait klabea dana. Nekez alitzaitzuke bestela, ez da aldiro, eta edo zeini hobeki esan da, ez da, azaldu beharra. Baina zaila da, oreka hori, ez dut zertan kontatu behar, baina ez dut eskutatu nahi, orduan, oreka hori zaila da, eta askotan gainera kontutan izan behar dugu, nahiz eta txikitatik, adibide bezala nire semea, ez? Nire semeak ez dauka inongo oroitzapenik neska bezala tratatu izatea, ez? Oso txikitan egin zuen transitoa, 5 urtekin, eta zispazina dauka, ze azken finean blokeora iritsi da, ez zaio, zispazina ulertzen ez duenarentzat, ez zaio lan nabaritzen transadala. Baina ala ere, berak kudeatu beharko du bere bizitza osoan bilustasuna aldagela batean, adibidez, edo ondartzan, edo ez da gizer, ez? Kudeatu beharko du bizitza osoan ligoteoan, kontatuko diot, ez dio kontatuko, noiz kontatuko diot, ez? Eta kudeatu beharko ditu beti esparru seguruak. Hemen segurua da transbesala gertzea, ala ez. Orduan, hori da beti gainen eramango duten zehozer, ez? Zaurgarritasun egoera batzuk egongo direla hor beti. Egoerarik onenean ere. Orduan, bastakit hori armairuatik ateratzea den ala ez, baina horregatik batzuetan gaizki egin dugu familia batzuetan, transitoa oso txikitatik egin dutenen artean, gu beti nahi dugu gero eta arautik, gero eta gutxiago atera, ez? Gure seme alabak orduan, zu bestea bezalakoa zara, bai, baina transa zara. Ez? Beltza bazara ere, bestea bezalakoa zara, baina beltza zara. Eta horrek zeo zer esan nahi du beti. Batzuetan asko, batzuetan gutxi. Baina beti esan nahi du zeo zer. Eta ez baduzu
nolabait ez badio zu argi usten, ez gero ikusten dugu zelan doluak ere egoten diren, ez? 8-9 urteko neskatuak negarrez, baina nik nire tripan umetsu bat eukin nahi dut. Zuk ezin izango duzu maitia, baina beste emakume askok ere ez. Orduan batzuetan saiatzen gara ez, beste bezalakoa da, baina transa da. Eta nik uste dut hor akatsa egin dugula, ez? Nolabait, zuzarena zoragarria da, eta punto, eta gauza askotan bestea bezalakoa zara, eta beste batzuetan ez. Gauzei nola deitu, bada alderik, noski, aipatu dugu gizartean existitzen den ezjakintasuna, eta transpertsonen prozesuez hitz egiteko garaian, esamolde mordoa azaleratzen dira jendearen diskurtsoetan, eta jakina gauzak nola izendatu, bada importantea. Aditzetan ere sumatzen da hori, ohartuko zineten, adibidez esaten denean norbaitek erabaki duela gizona izatea, edo gizona izan nahi duela, bestelakoak. Batzuetan iragan orainaldi etorkizun hoiekin jokatuz, esaten dutenean ez dakit nor lehen emakumea zela, baina orain gizona dela. Hoiekin guztiekin zer? Nola bizi dituzue hitz egiteko manera hoiek zuek? Nik uste egia da, orain poliki aldatzen ari dela gauzaz, hori gero eta informazio gehiago dago, nola ematen den transituak eta jendearen bizipen gehiago daude eskura. Baina, klaro, ez badago informaziorik pertsona bat, hori igual nire kasuan, nik txikitatik ez nuen esamutila nintzana, baina nik ez de konsideratzen, ez dakit ze punturaino konsideratu, ni emakume bezala ikusia izan naiz, baina ez naiz izan emakumea. Orduan, nik ulertzen dut kanpotik jendeak ulertzeko balio diola leheno emakumea zen, eta orain gizona da, bale, baina ze punturaino, hau da, emakume bezala ikusia izan naiz, eta emakume bezala sozializatu dut, eta bar. Baina, hori, jendeak ulertu behar duna da, identidadea dela izatea. Orduan, esaldi horietan, nik uste azaleratu behar dena dela, bale, ja behin, ulertu dugula zer dan trans bibentzia bat, ez dela txikitatik aldaketa, ez dagoela aldaketa genero, aldaketa bat batean bezik, eta dela nola ikusia dagoen gizartean. Hori da. Eta zuzen ere, horrekin lotuta, trantsizio prozesuekin lotuta, zuri bea asko gustatzen zaigun ideia bat entzun dizugu, orain burura torri zaidana Xuban entzuten, haur batek trantsizioa egiten duenean aldatzen dena berez ez dela haurraren sexua edo generoa, kanpokoaren begirada baizik. Begiradan aldaketan dagoela gakoa. Asko kostatzen da hori ulertaraztea. Bai, pizka bat lotuta dago Xubanek esan duenarekin, ez? Guk azkenean gauza bat ikusten genuen, orain beste bat ikusten dugu, baina Xuban beti izan da bera zan mutila, ez? Orduan hori ulertzea kostatzen zaigu gure begirada aldatu behar dugulako, orduan. Nik adibide bezala erabiltzen ditut hitzaldietan nire semearen argazki bi, eta ikusten da berdin transitua baino lehen, eta ostean, ez? Itxura berdina, izena ez du aldatu, genero gramatikala ez du aldatu euskaraz hitz egiten diogulako, tratamendurik ezen ez ere egon, orduan zergatik hitz egin aldugu transito batei buruz, gure begirada aldatu zelako, ez? Nik ikusten nuen neska bat, eta gaina oso harro bizi nuen begira nire alaba zen olako nortasuna duen, pasu egiten du estereotipoetaz, ez dakiz zer, eta berak esaten zidan zen, enauzue ikusten. Ez. Orduan berak ez zuen ez ebez aldatu, baina guretzako kriston aldaketa izan zen begira aldaketa hori, ez? Orduan oso gogorra da guraso bezala eta batzuetan dolu bezala ere bizi alduzu. Ez duzulako onartzen edo ez zaudelako hor, baina, klaro, ni bi mutilen ostean uste nuen ja alaba nuela, eta ja neure buru ikusten nuen martxoaren 8an alabarekin, eta batean, ez, beste mutil bat, ez? Orduan, klaro, niretzako ere, prozesu bat da, orduan, onartzea ere, zuk ere badokazula hor, zure barne, zure sentipenak ere hor badaudela, naiz eta gero, berdin aurrera egin, eta onartu, eta maite, eta pertsona berdina da, ez? Pertsona berdina da. Nire alaba inoiz ez desistitu.
baina niretzat erreala zen. Orduan, bueno, prozesu hori, eta, bueno, batzuetan hori oso gogorra da familia, hainbat familietan, eta kostatzen zaie, eta ezin dut, esaten dizut ezin dut, eta negar batean ezin dut, ez? Bueno, ulertzen dutelako, agur esan behar diotela, ustez zeukaten alabari edo semeari. Trantsizio hori egin behar dutelako, ez? Bai, horregatik familiak egin behar du. Pertsona berdina izan da, ez? Izan daiteke, bai, erabakitzea momenturen batean itxura aldaketa bat, ala ez, izen aldaketa bat, ala ez, baina pertsona berdina da, ez? Nera bezaroa aipatu dugu, dagoeneko. Ni baino gehiagotan, Xuban esaterako kontatu duzunean bazuk nera bezaroan bizizan zenuela alako, bueno, besteak beste gatazka nabarren duzitaizula gehiago, eta orduan urratsa ere, garai hortan eman zenuela. Eta, bueno, nera bezaroa aipatzarekin batera gorputza aipatu genezake, jakina baita normalean izaten dela alako garapen bat gorputzean nera bezaroara itxita, organo batzuk gehiago narbentzen direla, batzuei bularrak puzten dezkie, beste batzuei hilea sortu, bueno, bada nolabait aldaketa garai bat izanen da kaso horregatik garai bereziki gatazkatsua genero disidentzientzat oro har, ez da, eta bueno, honekin adibide bat ekarriko dugu izpidera, ze Berriaren hemerotekan harakatu dugu, eta 2018an German Urteagari eta Ibane Imazi egin zioten elkarrezketa bat, elkarrekin, bai? Eta, bueno, Jon Ordoinez kazetariak galde egin zien, ia zein zen beren identitateari buruz zeukaten lehenbiziko oroitzapena, eta izan ziren alako atzera begirako bat egiten, eta, bueno, hemen nik esplikatua laburre hor dago elkarrezketa osoa, baina Urteagak, zioen German Urteagak, kontatzen zuen berak, ikusten zituenean Atletikeko emakumeen futbol partidak, amari galdetu ziola, ia berari ere, adibidez titiak hasiko zitzaizkion, baietz erantzun amak, sentsazio oso desatsegina duela gogoan ordutik, ez da, ez zuelako nahi, eta ez da pentsatu ere adibidez hilekoa jaitsiko zitzaion momentu harri buruz, ez da, bueno, gatazkatsua, bada, eta hori nahi nizuke galdetu Xuban, zureaz edo kanpokoaz, baina hor, bueno, bada, bizi beharreko sufritzen dena batzutan, ez da. Bai, orokorrean egia da, igual gero eta gutxiago hori bat, transitu gazte hasten diren orain naizeneko umeetan, baino egia da, nera bezaroan transitu egin dugun gehienok, bizitu dugula hori bat, nolabaiteko retxazo edo moduko bat gorputzarekiko, ze horrek implikatzen zigun, hau da, nik bularra balima ditut, horrek jendea gizarteak esaten diguna, bularrak balima dituzu, neska zara, emakumea zara, hileko baduzu emakumea zara. Orduan, oso tipikoa da horrekin erlazionatzea. Orduan, ni gogoratzen dut adibidez, hilekoa jetxitzan gau batean, izan zen negar batean, ez da amak esaten zidan, normala da, eta nik ere banekin normala zala, baina ez niri, ez dun nahi niri hori gertatzea, eta momentuan adibidez ez dun ulertu zergatik zan hainbesteko kargan niretzat, baina bai, nik horrekin adibidez bai dakat horitzapen txarra. Gerora adibidez behin transitua eginda eta hormonak eta bar, gero ja adibidez eduki dut hilerokoarekin beste jetxi zait berriro hilerokoa momenturen batean, eta ez da izan horrelako problema, zen nik ja mutil bezala irakurrita, hilerokoa badut, jazta. Ez dago horrek ez daka orain emakume izatearekin harremanek niretzat. Gainera, batzuei nabarmentzen zaie, alako disforia nahiko, ez, potente bat, beste batzuei badakigu, ez duela zertan, ez da, badira nonski transak, gorputzarekin alako disforiarik sentitzen ez dutenak, errealitate horiek ere behar dira ikusarazi, ez da? Bai, esango nuke, gehienetan, gure mutilek okerren eramaten dutela diela bularrak, eta gure neskek hilea eta hotza, hoiei dielako hain zuzen ere, kanpotik gaizki irakurria izatea egingo dituzten ezaugarriak, ez? Eta gero badagoela jendea ez duela gaizki bizi, baina momenturen batean gaizki bizi izan dute. Zan dut prozesu bat dela. Ez dugu ezagutu mutilek ondo bizi izan duenik betidanik, bularrak hasi zaizkit eta ze ondo. Beti izan da prozesu barne onarpen bat, ez? Eta oso garrantzitsua da alde batetik erreferente horiek eukitea, eta beste alde batetik kontuan hartzea barne lanketa bat oso garrantzitsua dela, ze askotan zer gertatzen da. Jartzen diela espektatiba gehiegi
hormonetan. Orduan, petzatzen duzu, nik kriston autoestima txarra daukat, baina orain hormonak hartuko ditut eta ja zoriontsua izango naiz. Ez da hori gertatuko. Egia da, orokorrean eta ikerketak daude horren inguruan antzietatea eta depresioa murriztuko dela, lasaiago egongo zaelako baldin badakizu jendeak ikusiko zaituela zuzain bezala, baina horrek ez ditu konponduko zure arazo guztiak. Orduan, barne lanketa hori eta onarpen hori oso garrantzitsua da, ez? Orduan, badago, Xuanen lagun batek duela ezainbeste utzi ditu hormonak, barne onarpen horretara iritsita, zanduelako, momentu batean behar nituen orain ez ditut behar, ez? Orduan, halako referenteak garrantzitsuak dira, eta gero ezagutzen ditu trantsitoa ja helduagoak izan da, helduagoak izan dut, 20 urtekin egin dituztenek, ja egin dute prozesua, eta orduan haian gai dira bularrekin bizitzeko, bereziki aktivismoaren inguruan mugitzen badira, ez? Orduan, badaukate alako indarra, alako autoestima, baina ez da egun batetik bestera pasa, seguruenik pubertaroan ez duten hain ongi bizi, ez? Orduan, prozesuak dira, orduan, barne lanketa oso garrantzitsua da, orokorrean, eta kasu hauetan, are gehiago, ez? Beste guzti, ziz garenek ere, gorputzaekin daukagun harremana, Noski. Edo zein kasutan disforiarik sentitzen ez duten errealitate transek ez ote duten are gehiago agerian uzten txosten psikologiko, psikiatriko zentzurik eza, bea. Bai, kontua da, eske hor bai dakagula borroka Nafarroan aspaldian lortu genuen transbiden, psikiatria kentzea eta beste eredu bat daukagu eta beste modu batean bizi da, baina Euskadin oraindik naiz eta legean horrela gertzen den, praktikan ez da esarri, ez? Orduan gu Hego Euskal Herrian egiten dugun lan beti alderatzen dugu hemen hau hobeto bestean hor, orduan baina bai ikusten dugu oraindik badauela buruan nolabait ideia bat oso txikitatik izan behar dute, oso modu argian, oso estereotipatuak izan behar dira genero adierazpenean, eta hau ez da egia inondik inora, ez? Orduan, gu baditugu, mutil transak, baleta egiten dutenak eta ez da gizer, eta baditugu neska transa, gizarteak maskulinotza jotzen dituen jarrerak, arropak, hobiak dituztenak, eta orduan, klaro, hoiek, alako psikiatra baten filtrotik pasatzeko, zailtasunak dituzte. Orduan, zentzugabeka eri bada, ze kasu bakoitza mundu bada, eta denitarik dago, eta ez dauka zerikusirik, prozesu bakoitza mundu bada. Orduan, ezin dugu pentsa, hau gertatzen denean bada, hau gertatzen denean ez da, denetarik dago, eta badakigu gainera ikertuta dauelako, genero portaera ez normatibo horiek emoten direla kopuru berdinean, ziz aur eta gazten artean eta transen artean, berdin. Orduan, gu baditugu, marimutil deitu alditugun neskak, ez? Gizartean ala deitzen dituzten neskak, transak direnak eta zizak direnak, eta alderantziz bebai. Orduan, hau espektroa da, eta ez da esaterik hau landa. Orduan, psikiatrak hor, batez ere ulertu behar dugu psikiatrak ikasi duela hau zer den oraindik buruko gaitza bezala ulertzen zenean. Orduan, ez jakintasuna ez da bakarrik gizartean, profesionalen artean ere badago. Beitu arditzagun, aipamena egin diozu Nafarroako, Erkidegoko legediari, orain justo gaixotasun bezala hartzen dela aipatu, eginen dugu alako entresaka bat esplikatzeko gutxi asko azken urteotan izan diren, egin diren urratsak egin dira. Lehenik eta behin, esplikatuko dugu bai, esan bezala, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eragiten duen Euskal Autonomia Erkidegokoa eta Nafarroakoa. Nafarroan zehazki, 2017ko ekainean, LGTBI personen berdintasun sozialari buruzko foru legea sortu zen, eta lege horrek besteak beste, transexualitatearen despatologizazioan, administrazioko protokoloetan eta hezkuntza hobekuntzak ekarri zituen. Eusko Autonomia Erkidegoan berriz, 2012an onartu zen translegeak ezarri zuen transak ez zirela gaixo gisa tratatuko, eta beren identitate sexuala egiazatzeko ez zutela txosten psikiatrikorik aurkeztu beharko besteak beste. Eta iaz, 2024an aldatu zen azkenekoz, hori, eta Osakidetzan, hezkuntzan eta enpleguan egingo dituzte aldaketak ondorioz. Esaterako, ezarria dago lurralde bakoitzeko gutxienez transpersonak hartatzeko zerbitzu bat izan beharko dela.
ezta? Eta ez da. Eta ez da, hori ezarrita dago, justu ere orain zetorren bea, hau dago ezarrita, baina nahi nuke zuen balorazioa honek onurak ekarri dituelako, baina gabeziak utxuneak baditu dioski. Bai, hau aldarrikapena da, bagian 2017tik lanean hasi ginela, esan dut aldarrikapena betidanik, baina lanean hasi ginela eta honen zirriborroa mai gainean zegoela 2017 edo esango nuke. Eta 24 legean agertzen da, baina praktikan oraindik ez da indarrean sartu. Hala ere, espero dugu laster, holan azken bileretan holan adierazi digute, laster zerbitzu berria martxan izatea justo torre gara horren inguruan hitz egiten. Bai, azkenean egia da, orain Bilbon Bizkaian dago zentrala, eta, claro, familia guztientzat zita balima dakazu astelen goiz batean, o astean zehar goiz batean, eraman bar dezu zure semea bala, dena delakoa, ospitalera. Han, claro, segun ni Irunen bizi naiz. Irundik Bilbora amak janditun viajeak furgonetan, claro, Donostin egon balit, etzan iguala izango. Orduan, zentralizatua egon beharrean, provintzia bakoitzean bat egoteak asko lagunduko luke, ez hainbeste kondizionatzen medikura edo prozesuan ospitaleak edo sartu nahi ditun pertsona horrek erresteko bide hori azkenean. Eta gero perfila, ze orain dauena da psikiatra. Bai. Eta eredu horretan beste perfil bat aldarrikatzen genuen, eurek esan zuten, gobernutik esan zuten bai ala bai psikologoa izan behar zela, guk jartzen genuen adibide bezala transbiden erizaina dela, erizaina baina sexologoa, orduan gaia ezagutzen duela, orduan ez zela beharrezkoa psikologoa izatea, baina tira, hor zeuen iritsi aldatzeri, onartzen genuen guretzako garrantzitsuagoa da gaia ezagutzea eta batez ere empatia izatea prozesuarekin, eta ez orain arte bezala fiskalizatzea eta esatea sinestarazi behar didazu mutia zarela edo sinestarazi behar didazu neska zarela, eta ez bitarra bazara ez dizu sinestuko. Orduan egin performance bat bestela ez duzu lortuko ez. Claro, gainera sinestarazi estereotipo konkretu batzu jarraitzen eta modu konkretu batean neska edo mutia izaten. Hortikat kanpora etorri berriro, hemendikan hilabete batera eta berriro. Lehen aipatu dituzun irizpide zorrotz horien barruan kabiaraztea ez da. Erkidego mailako legei buruzari gara, baina ezin dugu aipatu gabe utzi 2023an onartu zuten Espainiako translegea. Genero autodeterminazioa aitortzen du testuak, baita adingabena ere, onartu zutenetik 12 eta 14 urte arteko gazteek epaiaren baimena behar dute erregistroan aldaketa egiteko, 14 eta 16 urte artekoek gurasoena nahikoa dute eta 16tik aurrera ez dute inoren baimenik behar. Horrez gain, despatologizazioan ere urratsak egin zituen eta eskubideen aitortza zabaldu zuen. Ze balorazio egiten duzue lege honen inguruan, izan ere hobekuntza batzuk dakartzan arren aurren ongizateari dagokionez ez dakar aurrera pauso handirik, ez? Bai, alde batetik, kalte handia ekarri digu Espainiako estatuko legeak sortu duen eztabaida faltsu horrek, atzera pausuak emotea ekarri du, ez? Gizarte mailan gezur asko zabaldu dira eta guretzako hor badago mugarri bat hortik aurrera okerrera egin dugula gizarte mailan eta argi eta garbi ikusten dugu bullying kasu gehiago egon direlako, arazo gehiago orokorrean indarkeria simbolikoa eta baita fisikoa ere, ez? Eta gorroto delituak igo dira, orduan guretzako hor dago mugarri bat hor mai gainean jarri zenean, baina ez legeatik, baizik eta inguruan sortutako eztabaida faltsu horregatik, ez? Baina gero legeak berez, ez dakar aldaketa handirik ez Nafarroan, ez Euskadi mailan, zeku eskuduntzak ditugu. Eskuntzan, osasun arloan, gizarte arloan, guk baditugu gure eskuduntzak, orduan, Espainiako estatuko legeak esan dezake nahi duena, baina guk gure eskuduntzak ditugunez, hor araututa daukagu 2017ko legearen arabera Nafarroan eta 2024koaren arabera Euskadin. Zerk eragiten digu bazuk aipatu duzuna, ez? Erregistroarena. Horrek bai. Eta kasu horretan aurrera pausuak izan dira
badagoeneko ez dala txosten psikiatrikorik behar, ez zeukalako zentzuri, 2018tik munduko osasune erakundeak jazan zuen ezela buruko gaitza, orduan ze aurkeztuko duzu begira existitzen ez den gaitz baten txostena dakar. Orduan hori aurrera pausoa izan da, eta beste alde batetik ez dela ja beharrezkoa lehen bezala 2 urteko hormonazioa. Orduan oraintze bertan esan alduzu, ez dakit hormonatu ala ez, bueno, pentsatuko dut, ez lehen bezala, baina bestela ez didate nanagiri aldatuko, orduan hormonatuko naiz naiz eta zalantzan izan, bueno, hori ere oso garrantzitsua da zalantzarik gabe. Eta gero 18tik 16ra jetxi dela, beste hainbat gauza bezala, ordunaldearen etena, edo beste hainbat lege bezala, 14 zuk esan bezala gurasoen bitartez, baina ze gertatzen da. Orain arte genuen erregistraren legeak ezartzen zuen 18 urte izan berzirela, baina bazegoen Auzitegi Konstituzionalaren epaia bat esaten zuena 18tik berakoek aldatu alzutela baldin eta erakusten bazuten transexualitate egoera iraunkorra. Pizka subjetiboa dela hori, ez? Baina nolabait demostratzea zuia bizi zinela esaten zenuen moduan, ez? Orduan, justo Hego Euskal Herrian gehienetan lortzen genuen datuen aldaketa 5 urtekin, 8 urtekin orain ezin dugu. 12 urtera arte ezin da. Orduan, bakar geratu zaigu egoera hori 12-14 tartean. 12tik bera ezin dugu. Orduan, jende asko joan zan korrika, begira, ez genukan asmorik nanagiri ateratzeko 7 urte dituelako, baina legea indarrean sartzen denean ezin izango dugu aldatu 12 arte. Orduan, goaz korrika, ez? Orduan, zentzu horretan bai, kanpoan geratu dira gure txikitxoak, halako fantasiasko ideia bategatik, nolabait pentsatzen dutelako karneta aldatzen badizut edo ez badizut aldatzen, zu izango zara gauza bat ala bestea. Eta gu Euskaldunon badakigu karnetak ezaten duena ez gaituela garenak egiten. Baina, badu pisu simboliko bat ere. Eta badu pisua, azken finean, ez badu islatzen zuzarena azalpen asko eman behar dituzelako eta zure intimitatea urratzen duelako. Eta legeetan egin diren aldaketei buruz ari gara, baina gizartean ere iritzi publikoan aldaketak egon dira azken urteetan, informazio eta jakintza gehiago dago, baina aurrera urrats asko egin diren arren aldi berean azken urteetan halako erreakzio TERF eta transfobo handi bat ere ikusten ari gara. Hala gertatu hori da, ez da, tamalez, aurrera egiten duzunean, sektore batzuetan erresistentzia eta violentzia aurkitzen duzu. Nola bizitu duzu zuek hau? Egia da, eta gu jende askorekin, nahizen inguruko jende askorekin hitz egin dudan gauza bada, hemen Euskal Herrian gaudela burbuila moduko batean, ze hemen legeak nahiko ondo daude, gaur egun asko bizi garen bezala, eta jazta ez dugu inungo arazorik, eta gizarte bezala ere, beste Espainiagan mailan beste leku batzuekin konparatuta asko zobeto gaude. Eta orain, gainera hori, azken hilabetan ere iristen ari dan gorroto eta mezu horrek, ematen du beldurra, gero etorkizun batean, Euskal Honik juten naiz ez dakit nora, hor kondizionatuko nauen, medikura jun bar badet, edo eski igual ezin naiz bizi edo zen lekutan. Eta edo ezin naiz jun edo zen ingurutara, ze ez dakit nola harrapatuko nauen horrek. Beitu xuban, orain ez eskuarekin gaira beste toki batean, aipatzen dugu, eta toki asko daude, eta hemen ere baditugu, halako erreakzioak noski baietz, baina aprobetxatuko duguzuk hori aipatu duzula, olde, olatu gorroto erreakzio honen inguruan hitz egiten ari garela, hain justu ere, esparru bati erreparatzeko, gorrotoa toki askotan dagoelako, baina berriki kirolarloan ere ikusi dugu hori, eta zehazki Estatu Batuetatik dator notizia. Eskatu diogu azalpenak emateko gure lankide Ainara Arretibel Gaskoni, bera Berriako kirol koordinatzailea da, eta horrela esplikatu digu. Azken asteetan ere kirolera iritsi da, ezta, olatu erreakzionario hori transen aurkakoa, eta batez ere puntako edo aipatzeko moduko bi albiste izango genituzke. Batetik Donald Trumpek emakume transak kirol txapelketetatik kanpo uzteko agindua sinatu zuen, agindu horrek printzipioz eskola kirolean eta unibertsitate mailan
izango luke eragina, eta jasotzen duena da emakume transen parte hartzea baimentzen duten unibertsitate edo eskola horiei finantzak eta kentzea, baino Trumpen asmoak harago doaz, ezta? Azken batean bere asmoa da ere kirol profesionalera neurri hori zabaltzea, eta ez dugu ahaztu behar, oraindik urruti xamar ikusten den arren, 2028an Los Angelesen direla Olimpiar Jokoak, eta ikusi beharko litzateke neurri horrek aurrera egiten badu, zer gertatuko litzakeen, ez? Bitxia da, neurri edo agindu horren oinarria, dago titulo edo beste arau batean oinarrituta, nun esaten den eskola kirolean sexu diskriminazioa ez dela egon behar, ez? Eta hain justu neurri honek zoritxarrez kontrakoa bultzatzen du, ez? Azken batean emakume transexualen parte hartze hori ukatzea, ezta? Eta bestetik, oraindik airean dagoen beste neurri bat, baina hilabete honetan hain zuzen ere martxoaren 20an buelta hortan argitu daitekeena izango litzake atletismoko nazioarteko federazioak dauka asmoa goi mailako probetan, hau da Europako txapelketetan, munduko txapelketetan eta Olimpiar Jokutan parte hartzen duten emakumeei test genetiko bat egitea, haien SRI delako genea neurtzeko, eta gene hori Y kromosomarekin lotuta dago, eta testosterona mailaren adierazle da, ezta? Test hori egingo litzake edo listuaren edo odolaren bidez, eta gertatuko litzakena da, hori izango litzakela nolabait neurria edo langa, emakume transexualek probetan parte hartzeko, ez? Utziko litzaieke azken batean parte hartzea, sexu biologikoari dagokionez emakumeak direnei, eta bestetik sexu biologikoak gizonezkoena izan da ere, testosteronaren ondorio androgenoekiko sentiberak ez direnei, ez? Esan dezakegu neurri hau egun dagoena baino zorrotzagoa dela, eta Sebastian Coe dela Nazioarteko Atletismo Federazioko presidenteak esateu, ez dutela epaitu nahi atleta baten generoa edo sexua, ez? Baizik eta lehiaketak justuak izatea. Martxoaren 20an egingo dute bilera hori, eta ikusteke dago neurri hori aurrera doan edo ez, ez? Gogoratu behar dugu amaitzeko, ibilbide luzea izan zuela Kasper Semenya atletaren ere auziak, eta aurreko udan Parisko Olimpiar Jokoetan ere jazarpen eta tratu jaso zuen Iman Kalaifi boxealariak. Buruaz baietz egiten ikusi zaitut, Xuban, hau da beste adibide bat, ez da alako jazarpen, olderraldi, gorroto oldearena. Bai, gero eta gehiago ari gara ikusten olako kasuak, nun agian esaten X kromosoma jarriko dira ikusten baino. Badago jendea, hau da, badu emakume zizak ere kromosomak ez dituztenak XX, hau da, hor dago espektora handi bat, ez bakarrik emakume transen gana dijoana arau hau, baizik eta jende asko utziko duna kanpoan. Eta baita ere azkeneko 2024ko beste kasuetan ere bai, ez da emakume trans bat eta bere kontra da berdin, hau da, ez da zentzurik. Transik ez da egon azken olimpiadetan, baina transfobia bai. Ez? Tokion berriz egon ziren 32 kirolari trans, batek ere zuen irabazi ez dominarik ze aipamen olimpikorik, beraz, alako zerarik ez daukate, baina 12 emakumeziz geratu zen kanpoan, hain zuzen ere testosterona maila neurtzen zutelako, ez? Eta, sorpresa, bat ere zentzuria. Ez, orduan, egin genezake
kontsideratzen badute testosterona gizonek bakarrik eduki aldutela, eta orduan gizonezkoen artean ez baldin badute testosterona maila neurtzen, ze, bueno, abantaila ematen badu, gizonezkoei ere emango die, ez? Orduan gehienezko testosterona maila neurtu barko zan ere gizonezkoen artean. Gauza bera egin genezake altuerarekin. Gizon gehienak, emakume gehienak baino altuagoak direnez, orduan emakumeen artean ere gehienezko altuera jarriko beharko genuke, eta saskibaloian dabiltzenen artean, igual ezin deain altuak izan. Ez daka esankarik espururik, esan dute, gero gainera azken ikerketa zientifikoek esaten dutena da, justo emakume transen tratamenduek, hartu behar dituzten tratamenduek, egiten dutena da desabantaila emon, ze behin muskuloak modu batean edo luzea da azaltzen, ez? Baina egiten dien eragina kaltegarria dela, orduan desabantaila daukatela, ez da bakarrik ez daukatela desabantaila ere badaukatela, baina oso ikerketa gutxi egin izan da, eta egin dena hori dio, orduan argi dago ez dela hori arrazoia, bestela neurriak izango ziren denentzako, hau da, gure kirol honetan abantaila ematen dizu, ez dakiz zer, ez dakiz, luzera, zera, hauek Keniakoek zelan daukaten abantaila, korrika egiten dutenean ordu luzez. Orduan ezin dute lehiatu, abantaila daukatalako, hain zuzen ere horretan datza kirola, ez dakit. Orduan igual buelta bat eman beharko diogu kirolari, baina egia esan da zientzia ez dago, evidentzia zientifikoa ez dago horren oinarrian, iritzi politikoak daude oinarrian, eta ez jakintasuna edo jakin nahi ez izatea. Esan bezala, 10. urteurrenaren aitzakian gara gaur hemen zuekin, eta naizen elkartaren bidean lorpen esanguratsuak erdietxe dituzue, esan bezala, eta une gozo asko bizi izan dituzue seguru, baina gaziak ere bai, eta batzuk oso gogorrak. Guztien artean gogorrana, segurenik 2018an gertatu zen, Ekail Lersundi gaztearen suizidioa. Alakorik gerta ez dadin lortzeko helburuarekin ere aritzen zarete naizenen, eta horretarako garrantzitsua da gogoratzea ere, ezta? Memoria kolektibo bat sortzea. Bai, oso une gogorra izan zen, elkartea sortu eta ez hainbestera, eta orduan oraindik ez ginen hainbeste, danak oso ezaguna gure artean, oso gogorra izan zen, eta balio izan dugu jakiteko, zeo zer ez gaude ondo egiten ari, eta, lanketa egiten dugu alde batetik, pertsonekin, ez, norbere errealitatea onartzeko erreferenteak izateko, autoestima hobea izateko, baina baita gizartearekin ere, ez, aniztasuna balore bezala ikusteko, eta, mundua bizigarriagoa egiteko danantzeko, ez, hori da gure lana, eta oraindik ere ikusten dugu, transitoak gero talenago izan orduan eta ideazio suizida gutxiago, eta orduan eta egoera hobeak bizi dituztela, orduan horregatik da garrantzitsua ikusgarritasuna, errealitatea zabaltzea, eta gero, urtero gogoratzen dugu ekai, ez dugulako astu behar, ez dugula nahi halako gehiagorik ez. Ekail Lersundiren historian oinarrituta dago, hain zuzen ere, 2023an estrainatu zuten 20.000 espezies de abejas filma, Estibaliz Urresolarena. Azken urteetan gero eta gehiago ari gara ikusten transpertsonen errealitatea artearen bitartez islatuta, adibide asko daude, adibidez Alana Porteronerena burura datorkigu, eta oso garrantzitsua izanen da hori, pentsatzen dut, norbere burua artean irudikatuta ikustea, eta artearen bidezko errepresentazioaz ari garela, lagun batek, hain zuzen ere Eneko Garziak, Albina Stardust gisa ezaguna den drag artistak, eta preseski estudio honetan Flop Kultura podcasta grabatzen duenak, honekin guztiarekin zerikusia duen galdera bat bidali dugu zuentzako. Entzunen dugu. Kaixo bikote, asteko zorionak zuen urteurrenan, eta zorionak eta mila esker egiten duzuen lan zoragarriagatik. Eta, nik galdera bat bota nahi dizuet, eta, bakizu niretzat oso garrantzitsuak izan direla nire referenteak, nire nortasuna garatzeko. Uste duzue pertsona baten identitatea garatzeko momentuan garrantzitsua dela referenteak izatea, adibidez transpertsonen kasuan, referente transak izatea, eta gainera hurbilekoak izatea, Euskal Herrikoak izatea. Musutxo handi bat. Jo, bai, hombre, claro, baietz.
hori nik adibidez lehen aipatu dut nik ikusi nula bere garaian interneten hori beste mutil trans bat, baino egia da zenbat eta gertugo eta zenbat eta egoera antzeko edo inguru berdinan edo inkluso edukita orduan eta erraisagoa da norbere burua ikustea islatuta ez bertan eta claro baietz bestela ez bagakau inor reflejatua sentitzen garena ez goaz inora. Aipatuko dugu, egingo dugu, hola, kontatuko dugu zergatik ez mikrofonak piztu aurretik, aipatu dugula Neko Albin Stardust zure izena hemen, ari bazara entzuten jakintzazu jalendik ere bazintugula hemen ahotan, ez da, bea? Bai. Ez eta erantzungo dioz. Ez eta gainera berak ere beti aipatzen du, ez? Referenterik gabe hasi zela eta bestela hortzarotik adiraziko zuen, ez bitarra zela eta gu horregatik saiatzen gara ikusarazten eta orduan beti Xuban bezalako gazteek egiten duten lana euren burua eskainiz komunikabideen aurrean hitz egiteko hitzaldiak antolatzen ditugunean euren bizipenak partekatzeko edo begirale bezala etortzeko gure aurrekin topaketak egiten ditugunean oso eskertzekoak direla, ez? Nik bere garaian esan nuen bezala ezin zaio beste ama bati gertatu niri gertatu zaidana, eurek ere nik uste dut hori izaten dela, ez? Nik nuen erreferenterik izan edo berandu izan nituen eta orduan bihurtuko naiz ni orain erreferente eta nik uste dut Nekok ere hori egiten duela bere lanarekin, ez? Eta zuek ere bai, eta nahi genuen hemen azpimarratu gainera, zuei esker besteak beste ditugula erreferente gainera anitzak, elkarren artean diferenteak, eta nork bere modura bizi duela ere ikusteko, ezta? Nork bere ritmoan, nork bere pausoekin, eta bere bizipenak, norberarenak, baina beti ere eredugarri askorentzat, hori ere bada zuen jardunaren parte, eta eskertzen dizuegu guk ere. Eta honekin eskerritz hauekin genuen egia esan da bukatu zuekin izan dako sola saldi hau, gogora ekarrita martxoaren 8 batez, duela 10 urte, ere intzela hazi bat, gero naizen elkartea sortzeko, 10 urte, beti esaten da lakoetan oso tipiko ematen du, baina beste 10 izan daitez dela, izanen dira seguru gaude, eta egan nahi genizuen bihotz eskertu, ona gerturatu izana gurekin hitz egiteko, Bea Seber, Xuan Senar, eskerrik asko. Zuei eskerrik asko. Mi esker plazera izan da. Eta ospatu. Hori da. Berria FM.